Birjaiotza horrek erreferentzia egiten dio aurreko liburu baten izenburuari, Euskara Batuaren bigarren jaiotza. Orduan da, atzera berriz esarrapikatzearen bigarren jaiotza, orduan, bigarren jaiotzak esan nahi du, ba, Euskara Batua ba, berria dela eta bar, baina lasteratoz, lasteratoz mente erdi. Euskara Batua, batu bezala, ba, esarri edo, implantatu edo, egin zela, laster mente erdi, ator, ez, bada nahiko denbora, eh? Ba hori gutxi da hizkuntza bat normaltzeko eta bar, bueno, nahi duzuna esango duzu, baina gauza bat da hizkuntza bat normaltzea, gaztelania adibidez, ba, mendeak, da, baina gaztelaniak ez zeukan inguruan beste hizkuntzarik edo, bazeko nahi latinetik joan zen astiro, eta bueno, ba, egin zuen moduan gurea beste egoera, orduan, berrogeita hamar urte joan tira, hemen gauza batzuk behar bada, ba, berrikusi gara dago, eta batzuk ez bakarrik berrikusi, batzuk oraindik ezarri nahi ez dira, iztegi kontuan batez ere, leziko kontuan, utzune handia duz gau. Zergatik, ba, ez dugulako nahi ondare komunikoak izan, eta kaos batean gabiltzen doa horrein digiztegietan. Liburu nahi zenburua, zazpi evidentzia birkaiotzenako da. Evidentzia hori zergatik ez dator iztegietan. Zergatik, zergatik ez ditugu horrelako milaka hitz ondare komunikoak, internazionalak gutxienez da, ia Europa osoa ez dut esango, baina ba, nik hiru hizkuntza hartzen ditu erreferentzian zer, gutxien ez espainola, frantzesa, arrazoi biztakon gatik eta ingelesa. Eta horien inguruan dauden beste hizkuntza mordo baten, hitz komunak diren horiek, zergatik oraindik ez ditugu hartu nahi, zergatik asmatzen ditugu zigor gabetasuna bezalako astakeriak, impunitatea Europa guztiko, bueno, gure eremu guztiko hori bada, eta horrelako milaka hitz, zergatik ez dira hori salatu egin behar dugu, garaia da, iztegi eta euskaltzen dira esateko aizue, zertan ari gara dagoz, ne? Orduan iztegien norka egin behar du, eta gainera, ba, gero, ba, iztunok eta idazleok eta egiten dugu, baina zergatik hori dikotomia hori alde batetik guaz hortik ez gaitezen izan, orduan nahi eta ez hartu beharra dugu ondare komun hortan, da zergatik ez da sartu nahi. Ba, ja, aliagatu da garaia, hori ez bakarrik planteatzeko baizik, salatzeko. Hemen baiketa badago, hau ez da behar garbizalekeria, baiketa badago hemen,